4. Hizketan jardun genuenetako batean, Rosaren argazki bat ikusi nuen bere gauzen artean. Bera beste zerbaitetan ari baitzen, argazkia hartu nuen haren oharkabean. Ertz koskadunak izaten dituzten foto zahar horiska horietako bat zen. Gutxi kontrastatua. Rosa bakarrik ageri zen irudian, hondartza ertzeko hoteltxo baten aurrean. Galtza estu batzuk zituen, aldaken nabarmengarri. Alkandora berriz, lasaia zuen, hegalak aldaketan behera erortzen zitzaizkiola. Itxura guztien arabera, opor batzuetan ateratako argazkia zen. Nik ezagutu nuenean baino 10 bat urte gazteago, Rosak irribarre egiten zion objektiboari, oso atsegin, argazkian ondo gelditu nahian bezala, edo behar bada, atsegin emateko erretratua ateratzen ari zenari. Osondoago, norkaterea da? Galdetu nion. Tupustean jiratu zen, eta ni argazkiarekin ikusirik, zirkin desatsegina egin zuen. Deserosotasunezkoa eta baita haserreak eragina ere. Berea baizik etzen lurralde batean sartzera ausartu izanaren artegatasuna sentiarazi zidan. Barkamena eskatzera nindoalarik, argazkiak kendu zidan eskukolpe azkar batez, eta bularraren kontra estutu zuen inork lapurtzeko beldur balitz bezala. Etzakinat, enaun gogoratzen, esan zidan ieskor. Argazkiak entzerakoan erakutsi zidan zakarkeriari gabe. Damutua ematen zuen izandako erreakzioagatik. Ark guztiak asko harritu ninduen, bera oso natural baitzegoen fotoan. Ze gertatzen zain? Zergatik ez didan esan nahi nork atera zuen argazkia? Enaun gogoratzen esan dinat, eta gogoratuko banintzere zer? Erantzun zidan desgogara, hitz egiteko moduarekin ere garrantzia kendu nahirik gertatutakoari. Rosaren erreakzioa ordea, gehiegizkoa izan zen axolari gabeko gertakari bati buruzkoa izateko. Berak bazekien nik eniola sinetxiko, ari hartatik tiraka segitu nahiko nuela. Begira neukama nondik joko nuen zain. Burutik pasatu zitzaidan behar bada hoixe nahi zuela Rosak, barrua askatzea, baina hori lortzeko, nik tira egitea behar zuela, nire jakin mina. Ze garrantzi duen galdetzen dun, eta egingo niken handia duela, horregatik ordedun argazki hori hainbeste demoran. Esan nion provokazio puntu batez. Etzidan ezer erantzun, eskua bularretik apartatu eta gorrotoz begiratu zion argazkiari. Une batez pentsatu nuen puskatu egingo zuela. Sample complete. Ready to continue?